Bazen behin, bere burua sinple eta itsuzitzateukan beldartxo bat. Batez ere, inguruan ikusten zituen tximeletak koloretsu eta laiekin konparatuz. Berak, narraz egitea besterik ez zeukan. Tximeleta dantzarina ordea, bere hegoak mugituz, hara eta ona hegalean aritzen zan. Nor ez da nozbait, beldar sentitu eta tximeleta izatea desiatu? Azken asteotan, haur hezkuntzako 5 urtetako ikasleek ipuina euren azaletan bizitzen ari dira. Beldarraren eraldaketaren ikusle zuzenak izanez eta tximeleta noiz bihurtuko galdetuz. Baina aldaketek bere denbora daroe. And stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of walking around. Oh, ooby-doo. Zer ikusten jaunetan? Seitarrak. Eta zer dakizu seitarren inguruan? Jaten dagoena asko. Ze egiten dauria krisalidariagaz. Apurtzen dagoenan krisalida egiten da tximeleta. Eta gero azten dira gehiago eta dira gehiago lodiagoak. Ez da bera. Bueno, edaten dabe oztoek. Zereko mebaideko ortuak ura. Joaten dire horretara eta eskinetara ze. Hor alde juntatu aria eta... Sortzen da beharia, edo zeta. Zaten duzu zelan egiten dabe. Lehenengo jaten dabe, ze jaten dabe asko, egiten dabe asko aria. Hauze pegatu da. Eta zelan sortzen da behari hori? Ipurditik. Ez, hankatik. Handiak egiten direnean zelakoak uste duzu izango direna? Potolo. Politxek Kolorinetazkoa. Bat morea, beste bat urdina, beste bat gorria. Krisalidak eurek? Ez. Baina hasten direnean egiten tximeletak. Nik uste neban, dire beltzak, grisak, zuriak. Eta zer edukiko da bez umeak? Arrautzatik, bai. Zelan? Zelan lortzen dira bejarrauta? Tripatik, gero epinten dauz, gero hiltzen da, eta gero berriro hasten da zikloa. Bai. Eta gero, tximeletak egiten dauen arrautza, tximeleta batzutan hilten da bakarrik eta beste batzutan dator animaliak jaten. Batzuetan, gure gaitasunak eta alde onak ikusten ez badoguz eta nahazpilatuta sentitzen bagara ere, ekin eta jarraitu eta emaitzak etorriko dira. Kanpoko eraldaketa, barneko garapenaren eskutik bait dator.